Kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer moduz gaude gaur, bigarren liburuko ipuina dagokigu. Hemen zer landuko du, zer pasatzen zaie hemen hiru anai-arrebei. Ibai blokeatu egiten da, zergatik parapenteko froga bat egokitzen zaie. Baina okerreko betaurrekoak jarrita dauzka. Zenekin konektatu du, bere garaian ausardia falta esan ziotenean horrekin konektatu zuen, ausarta etzela. Ze pasatzen da, betaurreko okerroiek kendu egin behar izan dituela, parapentean salto egiteko. Eta zenekin konektatu zuen, boteretsu sentitu zen une bere bizitzan, sentitu zen une batian. Eta hori gogoratu zioten Mariak eta Luarrek. Horrekin konektatu zuen eta momentu onera ekarri zuen. Eta orduan, zer esan nahi dizuet azkenean hemen esaten dien bezala, sinismen mugatuak bideokerretatik garamatzate. Zein behar da, zure pentsamenduak ondo aukeratu, izan ere bizitzako emaitzak dakarzki. Beraz, ondo aukeratu maitiak eta itxengo zaituzte eta benduaren 2 arratsaldeko 6 nere doak online tailerrean. Ez galdu!